Mundu berri baterantz, posmodernitatea herriaren anestesia gisa. Bueno, esna esker nazionalaren testu batean oinarrituko dugu bideo hau. Bueno, badakizue abiapuntu moduan, badagozala talde batzuk Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpo, gomendatzen, neurri batean gomendatzen ditugula, badakizue 3 oinarrien arabera. Bata kokapen geopolitikoa, garrantzia handikoa dela, hau da, herrialde emergente gainerakorra hoiek eta mendebalderen artean talka horretan jarrera argi bat hartzea, herrialde emergenten alde, beste bat neoliberalismoa gainditzeko proiektu baten alde, eta bezaetik posmokapitalismoaren kontra jartzea. Funtsezko oinarriak dira guretzat, benetan herritarren interesak defenditzen ari direla jakiteko. Bueno, hori dela eta talde horietako bada Euskal Herrian esker nazionala. Esker nazionalen dokumento batean, hori da izenburua, posmodernitatea herriaren anestesia gisa, eta hori izango da bideo honen oinarria. Duela ez horren beste, Euskal Herrian beste kontu batzu ez hitz egiten zen. Eztabaida politikoa benetan ere egiten zigun horri buruzkoa zen. Subiranotasuna, lurra, lana, etxe bizitza, gure herriaren etorkizuna. Gaur aldiz, egunkari bat irakurriko bazenu edo telebista jarriko bazenu, dana zarata utz bihurtu dela irudituko zaizu. Etiketa, izen ordain eta guda kultural importatuz betetako zarata, gure herriarekin zerikusi gutxi edo bat ere zerikusirik ez duena. Ezin da kasualitatea izan. Orain markada batetik, edabide handiek gain nagusi bihurtu dituzte lehen eztabaida marginalak edo gutxienez bigarren mailakoak zirenak. Behin eta berriz ekin dute, kausa berri horiei modernotasunaren, aurrenapenaren eta nagusitasun moralaren irudia ematea lortuz. Eta bien bitartean, arazo materialak, jendearen bizitza errealari eragiten diotenak, etxe bizitzaren presioa, prekarietatea, gure gazteen emigrazioa, ia desagertu egin dira eztabaidaren erdigunetik. Nori egiten dio mesede honek? Langileari ez noski. Ez da marea globalari aurregin nahi dion herri txikiari ere. Identitate, fabrikatu, mikrokolektibo eta borroka simbolikoen etengabeko bombardaketa horrek, azken batean, edozein kontzientzia kolektibo zatitzeko balio du. Langileriak subjektu politiko izateari utzi eta sensibilitate individualen multzoko beste bat bihurtzen da. Eta nazioa, borrokarako eta elkartasunerako espazio komun hori, iraganeko erlikia gisa ikusten da. Bien bitartean, gure seme-alabek, Euskal Herriaren etorkizuna eraikitzen aritu beharko luketenek, alde egin behar izaten dute, ezin dutelako etxe bizitzarik lortu, ezin dutelako alokairua ordaindu, ez eta noski, beren herrian bertan, etxe bizitza babestua eskuratu ere. Ondorioz, jaio ziren herritik aldentzera behartuta daude orain. Arazo hau, plazaratu beharrean, eztabaida importatuekin entretenitzen ditugu. Beste latitude batzuetako, laborategi ideologikoetan bikain kalkulatutakoekin eta gure gaurko errealitate historikoarekin zerikusirik ez dutenekin. Historikoki beren burua antifasistatzat izan duten taldeak ere, trampa horretan erori dira. Herri langilearen eta kausa nazionalaren zerbitzura zegoen indar borrokalaria izatetik, aldarrikapen ugariren magma batean desegitera igaro dira. Aldarrikapen horiek, asmo honekoak izan arren, ez baitute zalantzan jartzen, ez botere ekonomikoa, ez eta jasaten dugun zapalkuntza kulturala ere. Kontua ez da norberak nahi duen bezala bizitzeko edo bere nortasuna defenditzeko duen eskubidea ukatzea. Baina politika bandera koloreatsuena noka aterako duen edota zeinek utziko dituen egiturazko gaiak alde batera gehien ikusteko lehiara mugatzen denean, anestesia sozial mota baten aurrean gaudela argi geratzen da. Postmodernitate horrek, azkenerako, ke-gortina baten gizan funtzionatzen du. Funtsezkoenetik aldentzen gaitu, gure lurraren jabe izan gabe eta gure ondokoei bizitza duina ziurtatu ezinik jarraitzen du. Agian bada garaia, oinak lurrean esartzeko, gure ingurura begiratzeko eta berriro argi hitz egiten hasteko. Iritsi da garaia berriz lurrera
kaletara jaitzi eta lehen lotzen gintuzten hitzak berreskuratzeko, behin betiko galdu baina lehen. Lana, herria, justizia, burujabetza. Eta batez ere, bada garaia gogorarazteko errorik gabeko borroka oro desagertzen dela. Errorik gabeko borroka oro desagertzen dela.